Gaztainak erreteko tambolinik aukitzen duen? Bai, tambolinen... Bai, guk eukin minuz, tambolina usan duen. Lekurik egin da tambolina, Bai. Batzuk batean initzen, txapan bere bai. Txapan behar nintzen, bai. Eta zelan itzen zan? Tamboline zelan nintzen zan? Beko zuen ganen edo zelan... Zertxu bizen ganean nintzen zan. Urkullu bizen ganean, bera leku bitzen zuen da porreteren. Barru sartua gaztainek eta... Eta gaztaineri zeo zer zatitzuren bat edo kentzeakon edo... Zatitzu eta... Zantxe poktitxe ikon nintzen du, erremente. Erremente itzeren ostantzen, ez da? Eta zen denbora behar izeteren gaztainek berdamodun erretako? Bueno, nik gaztainek zer denbora behar gaztaba, gaztainek ondo erretako, denbora txuk behar dugu. Urre zu eskazagaz, zu handizio bat gure pasin da. Gaztainek erretako nena labizin da. Laban? Labizin da, txapako labizin da.